Para ponértelo. Gaztea naiz eta lana topatu nahi dut. Nire bidaian beharrezkoa izango dudan guztia antolatu nahi dut. Master bat ikasi nahi dut. Hau guztiaren inguruan burua uste bat baino gehiago izan duzu ezta? Balasai, ze interesatzen zaizun guztiaren berri izango duzu? Bizkaiko hainbat herritan aurkituko dituzun bulego eta webgunaren bidez. Eta zela informatu? Oso erraza duzu. Gure webgunea edota Euskadiko gazte informazio eta dokumentazio sarearen parte diren zenbait zentro bizitatu besterik ez duzu egin behar, eta gazteriarentzako interesa duten informazio guztia aurkituko duzu. Gure zentro eta web orrian denetaz hitz egiten dugu, ez dago taburik, eta zorroztasun osoz informatuko zara. Arduratzen zaituena, jakin nahi duzuna, nori galdetzea ez dakizuna. Azken finean dena, lana, hezkuntza, aisia, sexualitatea, lehiaketak, ekintzak, dirulaguntzak, etxebizitza, kirola, ingurugiroa, osasuna. Zar zaitez bestela irubibikoitza.gaztebiz.comera, informatu zaitez.